Gure helburua, Euskal Herrian aniztasun afektibo eta sexuala ikusarazi eta errespetaraztea da. Horretarako, sexu aniztasunaren eta sexu askatasunaren legea egingo dugu. Prostituzioa arautuko dugu eskumeneko esparruetan, eta sexu lagunei babesa bermatuko zaie arlo guztietan. Sexu aniztasun eta askatasunaren euskal behatokia sortuko dugu. Hezkuntzan, sexu eta familia aniztasunari buruzko heziketa, hezkuntza kurrikulumean sartuko dugu. Jendartea eta ekonomia, sindikatuekin batera, neurrien dekalogo bat prestatuko dugu, lantokietan gerta daitezkeen sexu joera eta identitatearekin lotutako fobien aurka borroka egiteko.